Ni txoferra naiz. Bilbobuseko txoferra hain zuzen. Pozik nago lanean bai, baina nekatutan nago. Uztailean gaude, bero handia egiten du, eta zorionez gaur nire azken lan eguna da. Laster, oporrak izango ditut ze ondo. Oporretan kanpora joango naiz. Ez naiz hemen egongo, ez gara hemen geratuko. Familia daukat, emaztea eta bi seme alaba. Bihar, denok oporretan egongo gara. Zoragarria. Maletak egingo ditugu, eta etzi Leonera joango gara. Zergatik Leonera? Leoneko herri txiki batean, nire gurasoak bizi dira. Nire anaia txikia ere, bai? Bai, nire anaia txikia ere han bizi da gurasoekin Leoneko herriska batean. Han, gurasoekin eta anaia txikiarekin 5 egun pasatuko ditugu. Igeri lekura joango gara, eta gauez, ibili eta terraza batean zerbait hartuko dugu. Abuztuan herriko jaiak dira, eta kontzertuak egongo dira. Beraz, dantza eta kanta egingo dugu. Eta berandu arte ibiliko gara kalean, kanpoan, jendearekin edaten eta hitz egiten goxo-goxo. Seguru aski, geroago Portugalera pasako gara. Portugal herrialde interesgarria da, eta leku eta monumentu asko bisitatuko ditugu. Baina turismoa egiteko dirua beharko dugu, eta hori haiene. Zorionez, diru pixka bat aurreztu dugu, bai, nola ez? Beraz, bihar nire oporrak hasiko dira, eta kanpora joango gara. Ez dugu asko gastatuko, ez? Eta bueltak 10 emango dizkiogu.